txikie. Ez baina erabiltzen dituzten aterki horiek. Txikie, txapel. Eta, gaur egunen, normalen, behar jarri bezala, horrela. Gehien bat erabiltzen du. Ez da gaizki. Baina garai baten, erabiltzen zuten alde batean, eta pixkatatzea. Ditzio eta marine. Marinen horrelako zabatek zen. Horrela erabiltzen zen, txapela. Txapela buruz esan, badago, zan, Hemeretzigarren mende 1826 inguru hortan, Carlos Bosgarrena zan Espainiko errege, eta behar gertatzen gauza bat, bere ministro batek, bazekin, Naparro iparralden, jendek erabiltzen zula horako txapela. Eta, klar, orduan zeuketen eman da, agindu bat txapela erabiliz izaketela bakarrik, txapela eta bigotea erabiliz izaketen bakarrik militarrik. Eta orduan zeuden, ostras, Naparro iparralden denak hau erabiltzen dute, hori debekapin behar dago, eman dazteon lege bat hori debekatzeko. Bertako konsejero batek esan ziren. Hoi iken baiez du, hemen jendea, kriston Moskera errapeteko, eta esarretu dugu. Hobe da, pake-paken guztea. Zergatik kontatzen dut hau, askotan esan dalako txapela, kanpotik sartutako gauza badala. 19. menden oso sartu ez den txapela. Euskal Herria. Pentsatu, lege bat eman da zeukean, militarra bakarrik erabiliz zaketela, erabiltzen zen zona hortan, eta sentzetan ez hau ezten du, hemen, jende zibilak erabiltzen du hori ezin garatzen. Piskat ikusteko txapela. Beste kuriosidad badago, 20. menden, gehien bat, frankismo garaian da bat, nazionalismoak, garaian PNV zan, hain naiz, 19. mende asera aldetik aurre, PNV-ko jende askok markatzen zuen bere nire alderdi edo ni naiz abertzalea esateko, garai hartan, horrela. Hola, markatzen. Piskat kuriosidadeak ez, usteko txapelai zeiten zioten ni abertzalea naiz esateko. Eta hori izango litzeke piskat, gizonezkon jantzia edo, esaten dena.